Gaur apirilaren 10 hontan 21. greba egun egin dugu erresidentzietako sektorean. 2021an hasi ginen borroka honekin, 2021ko maiatzan eratu genuen lehen mai sektoriala edo negoziatzailea hitzarmen hau aurrera eramateko eta hitzarmen hau defendatzeko. Momentu horretan aurkeztu genituen sindikatuok gure proposamenak eta bere hortan jarraitze dute patronalek ez dituztelako proposamen hauek onartu. Nafarroko gobernuari interpelazio zuzena egin nahi izan diogu gaur ere bai, hemen inai ondoan gaude, Berdintasun Institutuaren alboan, interpelazio zuzena egiten diogulako Nafarroako gobernuari batez ere aditzera ematen dituen hitzengatik berez bizitza erdigunean jartzeko apostua egiten duelako Nafarroako gobernu honek eta baita parlamentuan dauden alderdi politiko guztiek ere. Aurreko legegintzaldian aho batez alderdi politiko guztiek mozio bat aurrera atera zuten, onartu zuten, esanez hitzarmen honek aurrera egin behar zuela. Orduan, guk bat egiten dugu mozio horrekin, Nafarroko gobernuak formalki esaten duen horrekin, bizitza erdigunean jartzearekin, baina hori gero edukietan trasladatu behar da eta ikusi behar dugu. Eta oraingoz ez dugu ikusi. Ikusten duguna da, sektore prekarizatu bat, estatuko hitzarmena daukana referente bezala, edo referentzia bezala, eta oso langile prekarizatuak sortzen dituena. Ez? Oso baldintza kaskarretan, gehiengo emakumeak eta denak zaintzen esparruan. Orduan bizitza erdigunean jartzeko hitzarmen hau beharrezkoa dugu.